Oso ongi... Bai, begiratu. Desinbera, izurrite ezberdinen kontrolean adituak. Edozein izurriteren aurrean arazoak nondik heldu diren aztertu, ekintza plana sortu eta horren aintzinean hartu beharreko neurriak erabakitzen ditugu. Xagu zein arratoi hiltze tratamentuak. Edozein insekturen aurkako tratamentua. Desinfekzioak. Egurrezko egituretan zein altzarietan xilofagoen aurkako tratamentuak.
hegazti ezberdinen aintzinean egindako kontrola. Desinbera.
lasaitu deia, eta... Desinbera, izurrite ezberdinen kontrolean adituak, edozein izurriteren aurrean arazoak nondik heldu diren aztertu, ekintza plana sortu eta horren aintzinean hartu beharreko neurriak erabakitzen ditugu. Xagu zein arratoi hiltze tratamentuak, edozein insekturen aurkako tratamentua, desinfekzioak, egurrezko egituretan zein altzaritan xilofagoen aurkako tratamentuak, hegazti ezberdinen aintzinean egindako kontrola, Desinbera. ¿Puedes ir por ahí? Que a la ella saca.
Dejando roto, no para respirar. No, así que eso. Dime, cariño. Ay,